Kaixo, nik Bruno Doria naiz, eta gaur krepak egingo dugu. Zeintzuk dira osagaiak? 125 gramo irin, 250 miligramo esne, 5 gramo azukrea, koilakara bat gurin, hau da, 210 gramo, gatz apur bat, 2 arrauts eta nahi dugun topina. Zein da lehen pausu? Lehenengo gurina urtu 30-40 segundo mikrouin labean. Ondoren jarri irabiagailu ontzi batean osagai likidoak, hau da, esnea, gurin, urtua eta arrautsak. Eta orain gehitu irina, azukrea eta gatza. Txikitu osagai guztiak krema lortu arte, eta iragazi nahasketa koladore batetik. Itsas gaitza gurin koilaradatxo batekin, pintxel edo brotxa batekin, jarri sartagin asu ertainan berotzen. Bota pizka bat erdian eta bota ondo sartaginean. Mamitzen hasten denean, eman buelta eta prestatu labur-labur beste aldetik. Errepikatu eragiketa masa osoa amaitu arte. Nork eman digu errezeta? Gure taldekide batek amona eman zigun. Hark normalean gurina mermeladerekin apaintzen zuten. Gu beste gauza batekin apainduko dugu. Errezeta oso erraza izan zen. Bera plater batean ipintzen duenean artelan bat zirudien. Jatorria. Plater hau frantsesa da. Errezeta hau eman zigun amona 2 urte Frantzian bizitzen egon zen. Eta horregaitik errezeta hau asko egiten du.